Txinera magikoa dira, eta putz egitean piztu egiten dira. Artxila, mortxila. Orain gu bakari beratu gara. Lasai, gola gozuko dizuegu kapa mutatzen. Guazen beste mila. Ongi etorri gure berrizela garira. Zuei kapa mutatzen lagunko dizuegu. Zuei iniziatzen gabe laguntzeko. Ez gaude, zer egingo dugu? Zirkoa iritsi da eta zirkoa maite dugu. Krokodilo beltzak dantzak ikusiko ditugu. Segulatik lotara, zuek isirik egon, edo pelaria moztuko izkizu.